Martxoaren sortia urte muga triste bat da. Parekotasun ezak segitzen duela, eta injustiziak oraino hainbegi bistakoak direla horretarazteko. Desberdintasun horiek abolitzeko lege hertsiak beharrezkoak badira ere, gure borroka egunero eta leku guztietan ere maten dugu, etxean eta lanean, elkarrekin gogoetatzeko mobilizatzen diren lekuetan bezala. Horretarako bildu gira gau. Parekotasun ezaren eta injustiziaren borrokatzeko, hitzak ez dira aski. Ez da nahikoa komunikazio operazioak egitea. Lan luze eta sakon bat da. Beharrezkoa da horretan elkarrekin izan gaitezen. Belaunaldi guztietako neskak elkartasunez gogoeta dezagun zein diren lehentasunak eta zein diren eman beharriko urratsak gure eskubideak hartu eta gure lekua aldarrikatzeko. Pandemiak gainera desberdintasun horiek areagotu ditu. Sistema patriarkal honetan emazteok pairatzen dugu leku onartezina. Indar feminista berriak deikitzen ari dira leku guztietan bezala Euskal Herrian ere. Olatu hori indartzen eta azkartzen segitu behar dugu. Arau patriarkalak desegin eta parekotasuna eta elkartasuna plantan ezartzeko. Gora borroka feminista, gora emazte langileok! Aldarrikatu gure hezkuntza sisteman ematen dizkigun ertxapenak. Gaur egun gure lanbide heziketari buruz baitugulako zailtasunak emazten tokia hor izaiteko eta gure emazte langileen borroka, gure emazte ikasleen borroka nahi dugu aldarrikatu gaur egun. So deep.